Bueno, bideo honetan eduki digitalak pertsonalizatzen saiatuko gara, adimen artifiziala erabilita. Orduan horretarako arriskuen prebentzioko seinaleak erabiliko ditugu, gai bezala, eta saiatuko gara bereizten zeintzuk dauzkaten aldez aurretiko ezagutza batzuk eta zeintzuk ez. Orduan horretarako lehenengo eta behin ikastaldeari planteatuko diogu mural bat hainbat seinalerekin, eta hor identifikatu beharko lituzkete zeintzu diren edo zera dirazten duten formak, seinaleak, koloreak eta bai, logikoa denez behar bada ikasle batzuk gida baimena daukaten ez horren berri izango dute eta beste ikasle batzuk ez gerta daiteke beste ikasle batzuk motibatuta ez egotea gaiarekin eta kasurik ez egitea bai. Orduan aurrezagutzako hori egin eta gero, aurrezagutzako ariketa hori egin eta gero planteatzen duguna da egitea kanta bat, bai? Orduan, horretarako ChatGPT-ri eskatuko diogu errima batzuk sortzeko, kasu honetan rap kanta bat egingo dugu, eta promptean esango diogu seinaleak edo gaia zein izango den eta multzoak zein izango diren, bai? Kasu honetan, letra horrek eduki beharko ditu, bai seinale motak, nolakoak diren, nolako kolorea daukaten, piktogramak nolakoak izan behar diren, bai? Azken batean, multzoak eman beharko dizkigu, bai, derrigorrezko seinaleak, edo zerbait debekatzen dutenak, edo kontuz ibiltzekoak, edo zuten kontrako neurriak, edo larrialdiei buruzkoak. Behin ChatGPT-ri prompta eskatu diogunean, ikusiko dugu ze emaitza ematen digun. ChatGPT-ek emandako emaitza horrekin egingo duguna, izango da kanta sortu. Bai, orduan horretarako beste aplikazio bat erabiliko dugu adimen artifizialekoa. Kasu honetan, Suno, ondoren ikusiko dugunez. Badaukagu ja letra, bai? Gain begiratzen dugu, begiratzeko ondo dagoela, errimatzen duela, eta orain Sunora joango gara. Sunori ere eskatuko diogu, bi gauza esango dizkiogu, batetik letra sartuko diogu, eta bestetik promptean jarriko diogu kanta bat sortzeko, kasu honetan rap estilokoa, eta kantariak zaindu behar duela euskarazko ahoskera. Argi bideo horiek emanda, letra sartuko genioke. Logikoa denez, ChatGPT-tik kopiatu itxatxi egin dugunez, ChatGPT-ek eman dizkigun talburuak eta ikonoak ezabatuko ditugu. Ez bai dugu nahi abestian azaltzea. Eta horiek guztiak egin da ditugunean,
kanta sortuko dugu. Sortzeari ematen diogu. Izenburua jarriko diogu, kasu honetan seinaletika. Eta sunok 4 aukera ematen dizkigu. Entzun dezagun, kanta. Yo, yo. Fabrikan edo obran, segurtasunez da txantxalagun kontuan, koloreak, formak, piktogramak, ikasi herrimarekin gauko markak, urdina da fondoan, zirkulu aurrean, hau egin behar duzu mezu argian, piktograma zuria erdian jarrita, kaskoa edo betaurrekoak jantzita, eskula bouan, pai beharrezkoak, babes neurriak dira, oinarrizkoak, kasa aztu inoiz tailerrean sartzean, derrigorrezko finalea aurrean badanean, urdina borobila, babestu zure burua lan guztietan, gorria eta zuria zirkulu birimila, marra diagonalak ematen du abizua, ez egin hori, argi eta garbi, arriskua saiestu behar da beti, gorria eta zuria zirkulu birimila, marra diagonalak ematen du abizua, ez egin hori, argi eta garbi, arriskua saiestu behar da beti. RCA debekatuta, sartzea ere bai, segurtasun arauak ez dira edo nolakoak, piktograma beltza erdian ikusita gelditu eta pentsatu berehala bertan, gorria, marra eta debekua, arriskuaren aurrean hartu neurria, triangelu horia beltza ertzean, kontu zibili behar duzu lanean, korronte elektrikoa edo zorua guztita, istripu bat etor daiteke bat batean,